dezue garaipena lortu Gorlan, baina bai postu ona indezuela, taldeak bigarren postua lortu du, eta txapelketako lidergoan mantentzen zara, balorazio duina, asteburukoa. Bai, nik uste talde moduan mundu gula itxura ona, Iker Perez oso fuerte zauen, eta pena Imar Junjakula horre momentu baten, nik uste balantzia positibo dela, nire partetik be, igoten fuertiena initzen arren, nik uste horre ona zela, Iker be horre onda, así que posik. Gaurkoa egun euskalduna zen, euskia izan dugu, baina hotza eta eurie bai. Koitz ratxatxo bat, berez negu izen da hori da inbiko zaguna, baina egun bat eta beste eguraldi txarri txantzu nien, azkenian ez da inbeste grazia ditzen, baina orokorrian ondo, niri eurixe eta ondo torten jota, así que ondo. Nola definitu ez Gorla? Gogorra. Baina nola junda egoera? Lehenengokua ritmuan, eta bigarrena, bai ritmuan, egu jarri gare bigarrenian tiran, bebetik fuerte, Aimar eta Arratpetako nahiaz, eta ez dugu lortu, bigarren egoera ni behintzet topea junaz, eta nik uste danok orokorrian topea jungarela, eta hori, pena bukaeran irabazi ezin izatea, ondo. Zorionak. Eskerrik asko.